aurrera abiatu nahi dugun prozesu berri baten berri ematea. Prozesua berria da, zuekin herriko eraginekin egingo dugulako, baina ez da berria aurreko bi ekitaldietan, aurrekontuen ekitaldietan, 2013ko ekitaldietan eta 2014ko ekitaldietan auzoz-auzoko dinamika jarri genulako martxan, planteatzen dugu irailean, gero aurrera esango amaieran esango dituzu datak, irailean eta urrian bi jardunaldi egitea. Irailerako jardunaldi horretarako etxeko lan bat planteatuko dugu, etxeko lan erraz bat, alegia zuen elkartetik, zuen erakundetik ikusten dituzuen beharrak edo zuen dinamikak garatu izateko dituzuen gabezia horien inguruko deskargo bat egitea, eta baita ere lan egiten zuten esparrutik herrian ikusi ditzakezuen gabeziak planteatzea proposamen gisa. Igorrek esan bezala, parteak eta komunikazio zinegotzia izan eginak, nahi dagoki orain arte jorratu ditugun parte hartze prozesuen berri ematea. Orokorrean, herritarrek oroar instituzioak ez ditugula udalak daukan aktibitateakin, herritarren egunerokoan eragin zuzena izan dezakela udalak ez, eta orduan lan egin behar daudu berdintasun hori nolabait bermatzeko. Nik hemen aipatu behar ditut, neurri batean, kulturaren inguruan adierazle batzuk besterik ez, muestra txiki batzuk. Alde batetik Ordizia Zarrau, oso ezaguna da bere pelingatik. Aurten herri Zarronek 5. mendea ospatu du, feria hau sortu zanetik. Eta aipatu nahi ditut bereziki, alde batetik dedikatuz, goimen, goitur, kulturako teknikarik, eta abar. Aurten, oihartzun handia izan dut beste ekitaldi potolo bat ere izan dut, hain zuzen ere. Herriko kaletatik Gipuzkoako txirrindulari itzulia pasatu da. Ekintza hori burutze aurre horretan, ibili dela hemen hainbat eta hainbat jende, nolabait hori atontzen ez, ikusi besterik ez dago, ospatu zen nolabaiteko udaberria martxan. Eman neurre taldeak, nik uste burua ondo estutu zola, momentu honetan, badaukagu talde bat, Ordiziako memoria historikoaren inguruan lanean ari dena. Ondare hori, denon eskura jarriko da laizter, udalak zer egin behar du? Egin behar duena da, nolabait, zuekin batera, lanera izaten elkarte guztioiekin batera, babesa eman, eta elkarrekin nolabait bidea egiten eskutik. Izarok parte-hartze prozesuak azaldu egiten moduan, edo beren herritarrekin batera, herritarren eraikiretzarekin ditutako prozesu guztiak azaldu egiten moduan, nizaratu gara izperitzen bat, herritarrek eskatutako gauzak, ze puntuaino bete egin ditugu, Ordizian, garamatzagu urteak, udal autoak, udal tresnariak lokaletan zarte eta lokale guztiak zuen alokatuak. Eta, alokailu horietan, gara zuen agintari honetan bi lokal erosin ditugu, adibidez dero dakigu Ordiziak daukara kristuna beraztasuna kirol elkartei begira eta kultur elkartei begira, baina kultur ekipamendu begira gabezi batzuk sumatzen dira. Zinemaren azpian dagoen lokal hori guztiak erosi ditugu. Zergatik aurrekontuen prozesu parte hartzailearen eboluzio edo garapen hau, auzoetan egin duguna orain elkartekin, eta gure bizitegu udala ez dela gauza horiek antolatu behar dituen eragilea. Udalaren balioa izan behar dula, herrian antolatzen diren edo proposatzen diren gauza guzti horiek hobestea edo babestea. Hau esan da, eskerrik asko berriz, espero dugu behia egiten dizugunean irailerako zuen guztien parte hartzea izatea berriz.